Kaixo, Bartzelonatik, Katalunia plazan gaude, ikusten duzuen bezala normaltasuna nagusi hemen, hiru egun pasa dira sententziaren jakintzanetik, eta ikusi duguna orain arte da, jendeak oso barneratuta zuela, sententzia atera bezain pronto, kalera atera behar zuela, mobilizatzera. Milaka pertsona atera dira, mobilizatzera, momentu honetan milaka pertsona dauden martxetan parte hartzen, askatasunaren aldeko martxetan, eta ikusgai dago, biharko greba deialdia nola aterako den. Ba, gurutzeko ondo zioen bezala, dozenaka milaka lagun daude askatasunaren aldeko martxetan, bost martxatan Bartzelonara bidean, hiru egunez, baina horrek baino gehiago ematen du protagonismoa edo agenda bete duena ba, gauetan, azken bi gauetan izan diren istiluak direla, ezta? Ez dira hainbeste zenbakiz, ez dira beste martxa batuetan ikusten den jendetza, baina horrek hori da ba, zal askotara edo edabide askotara eraman den irudia. Hortaz ikusten duzu, eguna lasai dihoa, jendea lasai mobilizatzen da, martxak bihar iritsiko dira Bartzelonara, grebarekin bat eginez eta ikusiko dugu hor zenbaterainoko dimentsioa hartzen duen, ba, orain arte baketsua izan den mugimendu honek guztiak.